the bar, drinking in an isolated place, like Iceland. Have you ever been in Iceland? It's amazing. It's amazing. It's called Iceland. Islandia, berriz bombilla baten barruan. Antzeko foria gogorazten zuen Islandia tabernan egoten zen beti besoak mostradorian burutzatuta garagardo batekin eta artolonar luzearen eskumuturreko botoiak beti askatuta zituela. You're my only addiction, zituen bere jertxeak eta garagardoari ari zitzaion akaso. You're my only addiction, erantzuten zuen berak eta gu irribarre egin.